Asko da batzen gaituena. Gipuzkoan aztarna ezabaezina utzi duen guztia. Eraldatu gaituena eta zientziaz, kulturaz, berrikuntzaz, konpromiso sozialez, artez eta aukerez bete gaituena. Oraindik gure irudimenean bakarrik existitzen denak ere batzen gaitu, eta hori gauzatu ahal izateko gogoak. Izan ginenak eta orain garenak batzen gaitu. Baina batez ere, egiteko, irudikatzeko, esperimentatzeko, bizitzeko, falta zaigun guztiak batzen gaitu. Egon ginelako eta egoten jarraitzen dugulako. Orain beste itxura bat dugu, beste ahots bat, beste asmo bat eta proiektu berriak. Gu aldatzen gaituztenak, baina ez garrantzitsuena. Gure esentzia eta gure konpromisoa Gipuzkoaren aurrerapenarekin, gure baitan sentitzen dugunarekin. Batzen gaituenak mugitzen gaitu. Kutxa Fundazioa. Gipuzkoa mugitu, Gipuzkoa sentituz.